Gaurko Gazteratu saioan, Itaka Boluntariotza taldeko bi kide ezagutuko ditugu, Esti eta Maialen. Aurkeztu dezakezue pixka bat zuen burua eta zer egiten duzuen azaldu? Bai, kaixo, ni, Esti naiz, 21 urteko neska bat. Gizarte lana ikasten ari naiz, hemen Iruñan, eta, bereziki hemen egiten dudana da Movimiento Kalaxantz izeneko proiektu batean, bolondresa moduan egoten naiz. Ni Maialen naiz, 20 urte ditut eta psikologia ikasten dut, eta ni ikaskide deitzen den proiektu batean nago, eta hor, eskola laguntza egiten dugu. Zein da zuen papera boluntariotzaren barruan? Zukia azaldu duzu. Ikaskiden ni goren nago lehenengo eta bigarren DBH-ko ikasleekin, eta egiten duguna da, beraiek hartzen dituzte etxeko lanak, edo baldin badute azterketaren bat edo errepasatzeko materiala, eta laguntzen diegu, dudadak baldin badituzte, zerbait azaltzen diogu edo, eta bestela ere bai batzutan zentratzen laguntzea edo, ere bai da gure papera. Eta ni Gazte Aisialdeko talde batean nago, lehenengo eta hirugarren DBH-ko taldeekin, eta bereziki egiten duguna da hezkuntza ez formala edo baloretan sustatzen den hezkuntza bat ematea aurrei, eta horretan nago. Nola sortu zitzaizuen boluntariotza bat egiteko grina edo gogoa, ez? Nondik ateratzen ideia hau? Ni adibidez, parte hartzaile bat izan naiz txikitatik, orduan ikusten nuen nire monitorek egiten zutena, eta voluntariotzan oso ongi zeudela eta oso positiboa zela beraientzat. Ez orduan ere izan da pixkat ezin naizela mundu honetan ere familiatik jaso dudana eta hori. Ni DBH bukaren edo hasi nintzen izaten gai sozialiko interesa horren inguruan, eta batxillerrera pasatu nintzenean institutuan eskatzen ziguten voluntariotza zerbait egitea, eta niri hezkuntza gustatzen zitzaidan pixkat begiratu nuen Iruñan zer zegoen, eta ikaskide harrapatu genuen. Uste duzu pertsona bezala boluntariotza bat egitea hobetzen zaituela? Nik uste baietz, ze azkenean ateratzen zara Ez esan. Zure realitatetik ateratzen zara eta ikusten dituzu beste pertsonek bizi dituzten errealitateak, eta gero beraiekin egoteak eta egoera berriak bizitzak eta horrelan nik uste niri hainbat gaitasun lantzen lagundu diala, eta hori, eta gero ikasten dudana edo bizitzen dudana ikaskiden, nik uste nire bizitzako beste arlotan ere bai pasatzen dela eta eragina duela nola ni nire bizitzako beste egoeretan nolako nahi. Ni baita uste dut voluntariotza pertsona moduan hobetzen gaituela, bereziki neurokoitasunetik ateratzen zarelako, eta pixkat, niri behintzat eragiten didana da humiltasuna lantzea, ez? Eta bazkenean beste pertsona batzuk ezagutzen dituzunean, zure ingurukoak adibidez ez direnak, edo zurekin beste moduan ikusten dituztenak eta uste dut hori oso positiboa dela zure heziketa prozesurako. Gogoratzen duzuen nolakoa izan zen zuen lehenbiziko eguna
hemen hasi zinetenean? Nola izan zen, ez? Ze sentsazio izan zen dituzten? Ni ez naiz gogoratzen. Ez, baina, bueno, gogoratzen naiz nire lehenengo voluntariotza izan zela Aspace izeneko erakunde batean, eta gogoratzen dut izan zela nola oso deskubritu nuen mundu bat, ez? Eta ez dakit nola esan, nola oso satisfaktorioa niretzat, eta hori. Pues nire ez nahi sobera ongi gogoratzen, baina ni hasi nintzen lehen hezkuntzan ikaskiden, baina lehen hezkuntzak aurrekin. Eta lehenengo eguna, pues, suposatzen dut urdurin dagoela. Eta, bueno, egon nintzen 6 eta 7 urteko aurrekin, eta ez dakit azkenean pues, oso gustora egon nintzen. Eta gero, pues, beste egunetan, beste, pues, ez dakit, 3. 4. mailako aurrekin egon nintzen batez ere, eta nik uste aldaketa handia egon zela, hasieran, pues, igual urdurin egoen, baina aurrek beti oso harrera hona egiten ziguten voluntario guztiei, eta zen toki bat non oso gustora sentitzen nintzen, eta sentitzen ari zen. Eta nik uste denbora pasada, pues, ez dakit ziurtasun hartu nuela, eta hori, pixkanaka, pues, gustorago eta hobe, osea, laguntzen eta horrela, nik uste hobe egiten jakin nuen. Gogoratzen duzu zuen eguniko berena edo hau harrapatzera doa, ze hau ez zegoen apuntatua. Pues, a ver, ni adibidez, bueno, ni ez naiz gogoratzen, edo egunik baina... txarrena ere. Ni egunik oberena ez naiz gogoratzen, baina egia da, askotan pasazaidala, adibidez, egun txar bat dudanean edo ez ditudala gogorik pues, ez zer egiteko eta pues, gutxiago ona etortzeko, baina gero etortzen zara eta aldatzen dizu, niri behintzat pasazait pilotan aldatzen zaituela barrutik eta eske aldatzen dizu egun guztia, orduan, agian horiek dira egun hoberenak, ez? Erantzun ona. Bai, nik ez nuke jakingo egun bat aukeratzen zen ikuste. Egun guztietan, azkenean pozik ateratzen naiz. Osea, sartzen ari naiz, ez dakit, pixkat, desmotibatuago edo ongi, baino atera, nik uste beti ateratzen naizela, sartzen naizena baino be. Eta hori. Etorkizunari begira gustatuko litzaizueke hemen jarraitzea edo noizbait ez igual pentsatu duzue beste voluntariotzaren bat egitea edo igual zerbait handiagoa edo agian beste herrialde batera joatea edo horrelako zerbait egitea edo ez? Pues ni, momentuz kaskidea osan binago, hor jarraitzaten osatzen du. Eta ez dakit etorkizuna, pues ikusiko dugu, Igual bai gustatuko litzaidakela beste herrialde batera joatea edo, baina ez dakit, momentuz ez, Hori da. Bai, ni baita, pixkat, ni oso gustura nago hemen eta oso pozik, baina pentsatzen dut nire etorkizunean beti voluntariotza izan nahi dudala nola nire bizitza estiloan, ez? Orduan, bai pentsatzen dut, agian hemen ezin banaiz egon, beste erakunde edo beste leku batzuetan egotea. Eta berez, nire auzoko beste erakunde batean janago voluntariotza moduan, eta baita uda honetan joango naiz atzerrira voluntariotza egitea. Nora joango zara? Gu gara. Bai. Hitz egingo dugu pixkat gazteak eta voluntariotzen inguruan. Duzu gaur egungo gazteak kontziente direla ez beste egoeretaz eta hauen aurrean laguntza eman nahi dutela? Nik uste dut, dela pixkat segun non mugitzen zaren. Osea, ez dut uste, adibidez gazte osoak kolektibo bezala ez dutela pentsatzen hori ona dela, edo baizik eta pixkat
kultura, pixkat dela kulturala, ez? Orduan, uste dut, ari garen momentu historikoan, agian ez dela kulturalki zerbait balore handian jartzen dena, ez, voluntariotza, eta egia da gazteek batzutan bai individualismo horretan bai gaudela gehiago, ez, baina uste dut ere gazteek dutela zerbait oso ona, eta dela motivazioa, ilusioa, eta hori bai egin dezake, eta berez egiten ari da beste egoera eta momentu batzuetan proiektu berriak sortzea eta voluntariozan sartzea ere. Vale. Bueno, ni batzutan sentsazioa daukatez, gazteek askotan voluntariotza entzuten dutenean, ja zuzenean betxatzen dute. Banoa atzerrira eta bizitatzen dut beste herrialde bat, eta laguntzen dut, eta zer uste duzue honen inguruan, ez? Uste duzue garrantzitsua dela lehenengo edo behintzat kontemplatzea, ez, zure hiriko jendea bera laguntzea, edo galdera zaila da. Bai, nik uste dut hori gure inguruan badela jendea laguntza behar duena eta badira erakundeak laguntza hori ematen saiatzen direnak, baina laguntzari emateko jendearen beharra dutenak ez. Eta hori, nik uste norbaitek badin badu interesa gai sozialen inguruan eta horrela, nik animatuko nuke bere inguruko elkarteren batean edo parte hartzea, eta agian gero beste herrialde batera joatea edo, behin ikusita zer den voluntari izatea eta zer erantzukizun dituen ere bai. Bai, ere nik uste dut agian atzerrira joatea edo beste herrialde batzuetara hartu duela nola fama oso, ezakit, alde batetik positiboa izan daiteke eta berez da, baina beste aldetik nik ere uste dut Maialen bezala hemen Iruñan badago jende asko oraindik sufritzen duena eta laguntza behar duena, eta gu berez sozietate moduan denon artean lagundu beharko ginen gehiago, ez, orduan ikusten dut positiboa izan dezakela beste herrialde batzuetara joatea, baina ere pixkat pentsatzen hemen dagoela jende asko berez laguntza behar duena, ez. Bueno, hitz egingo dugu pixkat Itaka zer den eta pixkat ezagutzeko. Noiz sortu zen voluntariotza hau edo? Itaka, fundazio bat da, Itaka Eskolapioz, eta sortu zen 2001-an. 2001-an. Bai, eta helburu nagusiak zeintzuk dira? Hemen esaten dugu helburu nagusia dela munduaren edo errealitatearen eraldaketa hezkuntzaren bitartez, ez? Osea, baita baloratzen dugu asko hezkuntzaren parte hori, ez. Ze gauza ezberdin egin daitezke Itakaren barruan? Itaka Eskolapioz orain behintzat badauka hainbat proiektu, ez? Eta esan dudan moduan denak daude nola hezkuntzarekin lotuta. Lehenengoa izan daiteke Movimiento Calasanz dela hezkuntza ez formala, eta Eskolapioz eskoletan parte hartzen duten aurrei ematen zaiena, ez? Gero badago ere ikaskide proiektua, baita badela Bai, hori. Baditu ikaskide barnean badire bai hainbat proiektu, nik parte hartzen dudan adibidez da bat, baina gero ere bai badago gaztelania klaseak emateko proiektua, alfabetizazioa, servizio juridiko ere bai badago, eta besteren bat informatika klaseak eta jostura klaseak ere bai. Orduan baditu bere barruan hainbat proiektu ditu. Baina ere dago
bueno, hezitzaile eskola bat, Lurberri hezitzaile eskola izenekoa. Eta hor, bueno, monitore edo hezitzaile izateko hezkuntza jasotzen dugu hainbat pertsonak eta zakit ozen garen proiektu bat. Bueno, bai, gero mundu mailan, hau azaltzeko pixkat, Itaka Eskola Pios da, bueno, badago herrialde askotan, ez? Orduan, gero internazional moduan edo egiten dira hainbat elkarkidetasun kanpaina eta bueno, horretan ere pues, izan zaitezke voluntario. Urten poderioz, Itaka Eskola Pios hazi eginda edo gutxira doala uste duzu? Bai, hazi eginda eta azten ari da asko azken urte hauetan eta oso pozik gaude horregatik. Badakizue, bueno, ezakit jakingo duzuen, baina diru iturriak edo diru laguntzak jasotzen dituen? Bai, bueno, finantzaketa erakunde gehienetan imaginatzen dut bezala, dira finantzaketa publikoak ez, bueno, Nafarroako gobernuak edo beste erakunde publikoek ateratzen duten konbokatoria eta horrelako subvenzion. Diru laguntza. Bai, hori, Nafarroako gobernuak eta beste erakunde publikoek ateratzen dituzten diru laguntzak dira lehen diru sarrerak Itaka Eskola Piosen, baina gero ere badaude bueno, diru laguntza pribatuak edo jendeak egiten dituen donatiboak eta gero sozioek ere parte hartzen dute alduten moduan eta nahi duten moduan. Bueno, ja nire partetik ja bukatzeko, ez dakit hausnarketarik egin nahi duzuen edo zerbait gehitu nahi duzuen edo, orain da momentua. Bueno, ni ikusten ari den pertsonari animatuko nuke voluntariotzan sartzea eta probatzeko zer den voluntarioa izatea eta zer suposatzen duen bizitza pertsonalerako eta bizitza kolektiborako. Maiale, ez duzu. Bai, nik eske berdina hori. Jende animatzea. Bai, inguruan zerkate dauden hori begiratzera eta baten bat interesatzen bazaio ikusten badu hor laguntzen alduela, animatu hor sartzera. Sauni mila esker bioi elkarrizketa eskaintzagatik. Kaixo Itxaso, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, gaur zure proiektuaren inguruan hitz egiteko gonbidatu zaitu, zu Titontziak proiektuaren sortzailea zara, oso izen bitxia. Konta eguzu, zergatik izen hau, zer da proiektu hau? Bueno, proiektu hau hasi zen 2019 eta hasi zen neure gorputxagaz, nire titontzi pertsonalegaz eta hasi zen, bueno, pixka bat arte ederretan, ikasten ari naz, bueno, ja amaituten, eta hasi nintzen eta beti esaten dut, bueno, ez dakit, zeuri, bueno, nahi dozunagaz lan egin, eta referentzia bilatu eta bar, eta manekien nire gorputxagaz lan egin nahi nebala, referentzia bilatuten, asko ikusten neban Artelabarra, eta Venusak, eta horrelako gauzak, eta esan neban, bueno, horrelako zerbait, ez, eta azkenean egin neban, neure titiak loreontzi baten, ze landarak gainera pilo bat guztetan daztez, eta holan, hasi zen lehenengo loreontzia, ez, niretzako pesa reivindikatibo bat. Eta gero, klaro, hasi ziren nire lagunak, nire aiztak eta barri ikusten, eta esan zeuren, ostras, eta hau, ze polite, ez, eta pizkanaka, holan sortu zen, oza, nire titiak eta loreontzi baten, oza, horrela.
Eta orduan zure inguruko jendeari ideia ona iruditu zitzaionez ezen arraroa izan, batean horrelako zerbait sortzea eta esatea hau saldu nahi dut edo jendeak hau izatea nahi dut. Ondo iruditu zitzaien. Claro, neu nabaritu nebana zen, nire helburua izan saltzea, izan zen nire gorputxagaz lan egitean. Orduan, segetatzen zen, nire titiak ez direz normatiboak, jauziat dauz, oso erreala zen, orduan, nik uste dut, deigarria izan zen hori, normala zala, normatik kanpo eta hori izan zen, gainera, nik uste dut, arrakasta dutxuena, nire lagunen artean. Joe, eske, nire bai hola sentitzen naz, normatik kanpo, eta ez dakit, igual hori da gehien guztetan dana, titontzietan. Hori galdetu behar nizun, hori uste duzu hori izan dela nolabait jendeari gustatu zaiona? Bai. Bai, gainera, neu turismotik nator, arte ederra baino lehen, orduan bidaia dut pilo bat, Bartzelonan bizi izan naz, jende pilo dauela, ez dakit, mundu guztetako jendia, eta ikusten duzu, anistasun pilo bat, orduan, nitxako be hori, ez dakit, kaleratzea be bai, garrantzitsua zen. Eta igual hori da, normatika ateratzea, anistasuna, ez dakit, igual pizkat emakumeak espero duguna, guztia gure burua ikustea errepresentatua, gizartean. Eta nola izan zen prozesu hori esan duzu, zure inguruko jendeak ikusi zuela eta esan zizula, gustatzen zitzaiola eta bar, eta orduan nola eman zen nolabait pauso hori esateko hemendik zerbait atera dezaket, zerbait sortu dezaket eta web orrialdea daukazu, nola izan zen nolabait prozesu hori? Hasi nintzen nire titotxi horregaz, eta ikusi zeurien nire aiztak, hiru aizta dekodaz, orduan, neu bai nahi dut, gero, haien lagunek, neure lagunek, eta gainera, dekot diki bat, orduan nire bekiatan karri handia dekogu, eta danak emakumeak, eta ni bai, orduan ikusi neban, holan, eskalatuten hasi zala, eta lagunak eskatuten eustiela, eta esan niban, ostras, igual hemen zerbait dago, ez da. Gainera niri pilo bat guztetan, eta zeramika, izan zen, como, titiak eta zeramikak, ez dakit, el sueño de mi vida, baina. Eta proiektu hau baino lehen, ohituta zauden zeramikarekin lan egiten edo lehenengo aldia izan da? Hasi nintzen da, arte ederretan, pizkat lan egiten, eta bai egia da, nire titontzi egiterakoan izan zen aurrera pauso bat. Bapatean deskubritu neban, hasi izan zera konfinamendua eta dana, orduan etxean hasi neban egiten kasi terapialez, eta ez dakit, naz super friki gainera, hartu neban liburu guztiak, online kurtsu guztiak, eta ia zabaldu zeurinean, junintzan tailer batera, M3 arteko Bilbon, klaseak hartutera, da, ez dakit, obsesinio bat, zeramikarena. Eta nola egiten dituzu, nola da prozesu hori? Prozesu. Zein jozu, titiak egitearena edo bakarrik zeramika? Bai, guztia, hasieratik amaitu arte. Neu lan egiten dut bi guztien desberdinekin. Bata da, airez lehortzen de buztinarekin, ze horregaz hasi nintzen konfinamenduan, labe barik, azkenean hori neban, eta pizkat zaila den buztina danez, ez dakit, ez dut utzi nahi, oin dino, nau nire bihotzean deko, ze nire lehenko buztina izan zen, orduan, horregaz lan egiten dut, aztenaz ogoratzen zera buztina, egiten dut plantillegaz lore ontzarien forma, gero titiak zizelkatu, pizka bat zikatzen denean buztina, eta gero itxaretzen duzu 4-5 egun, depende, guraldi honegaz igual 6 egun, zikatzen diren arte,
Eta jasikatzen direnean, bai makosten dut pintura akrilikoagaz, eta gero barniz berezi bategaz, barnizatu egiten dut, hori, ura espasetako. Osea, bai ez dodala, erosten baduzu titontxe bat, beti instruzioa jartzen dodaz, eta beti gomendatzen dut ez jartzea zuzenean landarean. Badaki jendea egiten dauela, eta esan duzti, itxaso, sartu aldot, sartu dut ez da zer espasetan. Bale, baina, bueno, neu izaten dut beti, kontuz horregaz. Osea, jartzen badugu, sukulenta hobeto, baina, bueno. Eta gero ja buztinagaz egiten dudana, buztina, labean sartuten den buztina ja, luzeagoa da prozesua. Ze gutxi gora bera zikatu arte lehenengo aldiz, pieza oratu, plantilla, zizelkatu eta guztia, bai, 4-5 egun, depende eguraldia, baina, klaro, gero, eroan behar dut Bilbora, labera, batu pieza guztiak, gero, detailetxoak jarri, titiburuak margoztu, ez dakit, gero beireztatu, holango kapa zurizka bat, gero likidoak edateko erabiltzeko, ez? Hori ostabe, labera sartu behar da, eta gero, bueltan. Eta ja, bueltatzen direnean labera, bi aldiz sartu behar dozu labera, orduan. Bigarren aldiz eta hostien ja erabilat dozu. Prozesu luzea da, ez? Bai, gainera, oindin ozteiko labea, orduan lan gehiago da, jutea, eroatea guztiak, hori bai. Claro, ontzia ikusten duzunean, ez da nabaritzen, ez, dakarren lan guztia. Bai. Eta gero pasetan da jendea gainera asokatik eta ze garesti, eta pentsetan duzu. Claro, eski, zu jarriko bat zenu. Lana, bai. Bai, joe. Eta egiten dituzun diseinu guztiak berdinak dira, edo ontzi bakoitzak diseinu ezberdina, ze polita hor erakusten duzu. Oso polita, bai. Hori, diseinu guztiak berdinak dira, edo nolabait bakoitza, imaginatzen dut azkenean pizza bakoitza ezberdina izango dela, baina diseinu ezberdinak egiten dituzu, edo beti berdina izan ohi da, edo nola egiten duzu hori? Oinarria beti saiatuten berdina izatea, azkenien erraza izateko. Bai, titiak, bai, saiatuten alik eta ezberdinenak egiten. Eta bai egia da, hasikeran adibidez saiatuten nintzen, saiatuko naz, errealak egiten. Eta segetaten da, bilatzen dozuz, titiak, emakumeak, interneten, eta sorpresa, dana pornografia. Orduan, ezinen errealak. Orduan, bilatu behar izan dut, holango artisten proiektuak, adibidez titiak ateratzen direnak, edo ondatzan fijatu, edo nire lagunai, erakusten doztazu zure titiak mesedez. Eta horrela nabil, baina, saiatuten beti ateratzen normatik. Eta gero, oso polita da, egoten nazenean asoketan, etotzen da jendia, eta esaten duzte. Hori, ez dakit, txiki bat eta handi bat, ez? Neu horrelakoa dekodaz eta posten nau bertan ikustea, ez? Edo mastektomiagaz eta dana, eta eta hori oso polita da, gero esaten dazti diren da, eskerrik asko. Claro, eski igual jendeak, gongo da jendea hori ulertzen ez duena, baina horrelako zerbait ikustea eta nolabait identifikatua sentitzea horrelako zerbaitekin, askotan laguntzen du. Bai. Bai, zen ikuste dut, jende asko kontentan da, kriston komplexuak dekodaz nire titiekaz. Eta bapatean ikusten dut eta ez dut, venga, erakutsiko doaz, edo ez dakit, erosoagoa gonaz, edo horrelako prozesua ja pasadute, ez da, oso polita, hori ikustea. Claro, eta, hasieran azaldu duzunez, zenuen nolabait espero proiektu honekin amaitzea, baina orain ze asmo daukazu, honekin jarraitu nahi duzu, edo ze asmo? Bai, jarraitza, bai edo bai, zeramika pilo bat guztetan dazte, titontxeak eta ez dakit, emakumeekin kontaktuekaz egotea eta dana, niretzat da, ez dakit, dirua baino gehiago moten dazte, ez? Eta bai, jarratu nahi dut, hasi nazolango bol txikitsuek egiten, platerrak be,
gero deko, bueno, ez dakiteko Loreon Txiolan emakume baten handiena, orduan, justo hauntxe aurdun nau eta apilako toketan dazte eumia, orduan, ikusiko dugu nola ateratzen den gauzi, bai, nire asmoa da bai, gitxika jutea sortzen, ez dakit, produktua zabaltzen, gauza gehiago egiten, gainera, ez naz gelditzen, ikusten dut zerbait, eta, hau, ez dakit zer, eta gauza pilo okurritzen zaizkit, seguru amendik aurrera, bai. Primeran, eta, bueno, hori, esan duan bezala, web orrialdea daukazu, izenak titontziak bilatuz, ez? Baita Instagram kontua, ez dakit non baiten gehiago zauden, jendea Facebook, Facebook. Pinterest, TikTok. Bai? Bai. Primeran, eta horrela, bueno, jendeak bilatzeko eta egiten duzuna ikusteko. Eta erosteko, noski. Eta zure web orrialdean jartzen duzu zuretzako garrantzitsua dela produktuan nolabait jasangarria izatea, ez da? Zergatik ematen diozu garrantzia honi? Ez dakit. Nik uste dut euskaldunok asko behituten dugu inguruko produktuak eta ez dakit erosteari eta beti saiatutenaz inguruko dendetan atzea gauza guztiak eta ez dakit, nik uste dut nigaz datorren bai, eta pizka pentsatu behar dugu bez elako mundua izten dugun, ez? Etorkizunean, gure umeentzat eta dana, eta bueno, neu bai saiatutenaz dirua moten, saltzen dudan 1,10 gauza sozialetara emotea, eta urte honetan pilo bat proiektura eman dut dirue, ez dakit minbiziaren kontue, zera nola egiten dara fibrosis, bosak egitera, emakumeen proiektuetara, eta nik uste dut horrelako gauzak oso garrantzitsuak direz. Bada gauza txiki bat egin aldo dana, bakoitzak egiten badugu, edo jende asko egiten badugu, ez dakit, aldaketak egongo direz azkenien. Bai, horrela egiten dira aldaketak, bai. Bueno, Itxaso, ez dakit zerbait gehiago kontatzen edo gehitzea gustatuko litzaizuken? Ez dakit, nik uste dut oso eroso egona zela, oso ondo azaldu egin dut guztie, nire ikuspuntue, nire baloreak, nola ikusten dut, ez dakit, nire bizitza proiektua, nire aldetik, esker mile, benetan. Zuri, mi esker gurrekin hitz egiteagatik eta horrelako proiektu bat aurrera ateratzeagatik benetan oso polita dela. Eskerrik asko. Zuri, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.